Bueno, prest? Betikoa. Ondo etorri Bakaiguko barnetegiak antolatzen dituen kultur ekitaldietara. Urtero ditugu jende importantea gurean eta gaurkoan June Quintana etorri zaigu. Bakaikuarra, disko jaurtitzailea, Espainiako txapelduna, izenburu eta etiketa asko izan beharko zituenak, gurean aurkezpena beste modu batean egingo dugu, prosan, baina ikasleen esku. Beraz, Asierrek eta Danik prest daukate aurkezpena, Googleri galdetu diozuen orden June Quintana eta horrelakoa agertu da, ezta? Gero, galdetu beharko diogu ea esan duzuen hori guztia egia den edo gezur txikiren bat badagoen. Ezta? Ondo, etorri? Bai? Kaixo, arratsaldeon mundu guztiari eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur, egun garrantzitsua da guretzat, bizita berezia dugulako. Gaur, gure artean, June Quintana dago eta ikerketa txiki bat egin dugu berari buruz. Badakigu, Bakaikukoa dela, Leonen bizi eta ikasten duela. Euskal Herriko kirolari ospetsua da, eta bere espezialitatea disko jaurtiketa dela. Bere markarik onena 54 metrokoa da, eta gauza asko kontatzera dator guana. Txalo bero bat. Aurkezpena joan da, egia esan dute? Bai, izati bat. Bai, ez. Orokorrean dena ongi. Orokorrean dena ongi, baina marka pertsonala 56,30 metro dira. Gauza aurten bota duan jaurtiketarik luzena 54 eta 60 ustuz izan zela. Bai, Espainiako txapelketan 54,12 bota nituen. Bai. Metro asko, ezta? Noiz eta non hasi zinen disko jaurtiketetan, June? Galdera potoloa, ezta? Bai, Iruñan hasi nintzen atletismoan. Txikitatik kirol asko probatu ditut, kirola egitea orokorran asko gustatzen zait. Eta hori, azkenean kirol pila probatu nituen, igeriketa, saskibaloia, futbola, pilota, denetari. Eta DBH baten ezagit zergatik urte hartan, ez nintzen apuntatu ez da kirol batera, eta orduan beti ani gustatu zitzaidan korrika egitea, eta amak esan zian, atletismora. Eta Iruñako eskolan, atletismoko eskolan, apuntatu zidan. Eta, hasieran atletismoko eskoletan, erakuste dizute, orokorrean proba guztiak egiten, trebea izaten, edo behintzat teknika proba guztietan probatzen. Eta hori 14 urterekin, 2 urte egon nintzen eskolan, eta ja 16 urterekin gutxi gora bera entrenatzaileak ikusten du pertsona bakoitza, kirolari bakoitza zertan ona den, eta nire kasuan disko jaurtiketan zen. Nik ez nuen ezagutzen, ez nituen ezagutzen orokorran jaurtiketak atletismoan, ez nekin ez da atletismoko modalitate bat zenik. Eta ez dakit, naturalki ateratzen zitzaidan mugimendua edo teknika, eta hori 16 urteekin hasi nintzen ja serioski entrenatzen jaurtiketetako Idoia Marizkurrena, Iruñako entrenatzailearekin, eta holaxe, hasiera hori izan zen. Aldaketa handiak, hankak mugitzetik, gorputz osoa mugitzera, eta gainera musikaren dantzan. Bai, hori da, bai. Ematen du balsa dantzatzen ari zaretela diskoarekin. Hori da, bai. Bira bat eta erdi dira, eta bai, egia esan hori nik ez nuen sekula probatu baino, ikusi zuten zerbait nuela, eta horrekin aurrera. Teknika ala indarra? Zer behar da gehiago? Teknika. Berdin du indarra asko izatea, ez da baduzu teknika ez duzu jaurtitzen. Bota behar duzun lekua beti atzean? Bai, hori da, bizkarrez. Jaurti behar duzun, larrera, esate dugu belar dira, eta bai.
eta helmuga 60 metro izan beharko. Bai, helburua bai, baino ez da erreza. Azkenean urte asko dira, niri haundia ikusten dira zen, hola, gorputza haundia dudala ikusten den arren, orokorrean jaurtitzailean neskak nire bikoitza dira. Osa, nik txapelketa internazionaletara joaten nahi zenean, begiratze ditu eta dira kriston mostrenkak. Eta batez ere, bai, bai. Eta, batez ere, hori, beso luzeak izatea asko laguntzen du. Beso luzeak, hanka luzeak, azkenan mugimendua potentzia da, eta hori, masa biderra biadura potentzia da, uste dut fizikaz ikasitakoa, hola da, fizika pura. Fizika aipatu bai, baina zu orain albaitaritza ari zara ikasten, Leonen, nola uztartzen duzu goi mailako ikasketa eta goi mailako kirola? Hasiera nik argi neukan txikitatik albaitaria izan nahi nuela, eta hasiera batean, hemen Bakaikutik gertuen daukan fakultatea Zaragozan zen, baina hori ikusita nire proiektzioa, nire emaitzak eta beka bat eman zidaten Leonen, han errendimendu handiko zentrua dago, eta hor hasi nintzen, beka bat eman zidaten eta unibertsitatea zorteare izan nuen Leonen albaitaritzako karrera zegoela, eta han hasi nintzen entrenatzen eta ikasten. Eta erraza ez da izan. Batez ere onartzean ikuste nire laguna baino polikiago atrear duela karrera. Azken finean ordu praktika asko, klase teoriko asko ditu karrerak eta kirola eskatzen ziana zen egunean media entrenamendutan 5 ordu, gero fisiora joan, orain nutrizionistarekin, gero psikologoa, orain gelditu etxean ez nekatzeko ze asteburuntaren txapelketa dago, eta demagun nire 80% energia kirolan egon dela, eta 20 karreran. Eta parrandak mugatu? Bai. Ez da izan gaztaro erraza, ez da? Bai, aitortu darra daukat lehenengo urtean nahiko atera nintzela, baina gero ja zentratu nintzen, ze azkenean, sakrifizio hori behar da kirolean emaitzak lortu nahi balin baituzu. Beraz, ez da Amerikako Estatu Batuetako unibertsitateetan ikusten dugun mundu idiliko hori, ez da? Kirolaria babestuta. Ez, Estatu Batuetan kirolari asko laguntzen diete, asko. Azkenean laguntza guztiak kirolean zentratuta daude, eta ikasketetan baita irakasleek eta klasekide denek laguntzen dizute. Hemen ez. Hemen borrokan egon marko zara, mesez aldatu azterketa data hau, txapelketa dudala ezakin duen, ez naiz iritsiko. Hola. Oroar, nola ikusten da emakume bat disko jaurtiketetan aritzea? Traba asko izan dituzu heldu zaren tokira heltzeko? Ez, nire kasuan ez, eta atletismoan orokorrean neska eta mutilen artean ez dago ezberdintasuna handirik, ni behintzat ez dut sumatu. Baina atletismo barruan, talde guztia sartuta, jaurtiketak bai direla normalean azken, jendeak ezagutzen ez ditu proan, nik bertan ez nuen ezagutzen jaurtiketen modalitatea. Orduan, igual gostatzen dela batez ere, txapelketa internazional batera joateko, balin baude, ez dakit, plaza zehatz batzuk, normalean, izatu preferentzia, normalean hartzen dietelenago abiadura egiten dutenei, edo salto egiten dutenei jaurtitzailei baino. Baita da, orokorrean gutxi gaudelako, jaurtitzaile gutxi, beste probekin konparatuta, eta atentzioak gehiago deitzen duelako 100 metroko karrera bat, edo triple salto bat, edo zein beste proba. Egunotan ari gara ikusten Tokioko Joku Olimpikoetan, kirolari nafarrak goran puntan ibili dira. Asier Martínez, Sergio Fernández, zer du? Nafarroak hemen kirolean? Kasta. Ez dakit, izan da urte, 10 urtetatik ona, izan duela kriston arrakasta, generazioan bat izan garela eta iritsi garela mai oso altura. Profesionala izatea, amets, ez da? Edo helmugarik handiena profesionala izatea. Disko jaurtiketetan posible da profesionaletatik bizitzea ala albaitaritzatik eta gertuago izan beharko duzu profesionaltasuna? Estatu mailan hemen zaila, oso nahi zaharko zara. Ari ez Asier Martínezek
orain Joko Olimpikoetan 6. gelditu dela, ate pila ireki behar zaizkio, patrozinatzaileak, klubak, bekak, dena. Baina orokorrean ezin zara bizi hontaz. Ez. Hainik argi, duela urte batzuk bai, baina krisia 2008ko krisia izan zenetik, ez. Ez disko jaurtiketetan, ez bestelako atletismoko beste ekimenetan, ezta? Ez. Bueno, igual fondokoak, medio fondo egiten dutenak, azkenan running da eta horrek arrakasta daukanez, ba igual patrozinatzaile gehiago dituzte, baina orokorrean nik ez dut gutxi ezagutze ditut bakarrik kontaz bizi direnak. Eta baita pentsatu beharrago, zure kirol karrerak muga bat daukala, jaurtitzaileen kasuan, 35-36 urterekin jaula apuratzen, luzatu dezakezu, baina gero zerbait eta bizi beharko zara. Beraz, 10 urte dituzu aurretik. Bai, oraindik. A ber, agontatzen dut. Asko. Bai, denbora badut, bai. Tokiokoak pasatu dira, edo orain ari dira jokatzen, ezta? Toki ona da. Ametsa kirolari guztion ametsa kaso Joko Olimpikoetan aritzea. Bai, noski baiet, denena, nirea, hasteko nirea. Baina, bueno, nire kasuan oso zaila, berez oso zaila zen Joko Olimpikotara iristea, baina bai aukerak nituela, puntuen sistema batekin sortu zutena duela gutxi, ze orain arte atletismoan orokorrean Joko Olimpikotara joateko eskatzen zituzten minima bat. Zuk marka bat egin eta hori pasatzen bat zenuen ja, ziur joaten zinela. Gero baita, rankinean, normalean, 33 jaurtitzaile joatean baira, minima 20 egiten dute gehienez. Beste 13ak rankinean posiziotan bai lortzen zutela plaza joateko. Eta duela 3 urte, hori jarri zuten baita beste sistema bat, puntuen sistema, nun gehitzen dizkizuten zure 5 markariko berenak, eta gero txapelketa internazionaletan baita, segun ze postua lortzen duzun, horrek ere gehitzen dizkizu puntu gehiago, eta horrekin rankinean postu ona lortu dezakezu. Eta adibidez norbait bota dezakezuk baino gehiago, baino aldi bat bota alin badu, nik gutxiago bota izan arren, puntu gehiago lortu ditzazken. Aurten ordea, ezin zelkatu, pena handiarekin, gutxira ibili zara. Bai, bueno, berez hori zaila zegoen, baina apirilean COVID hartu nuen, eta fizikoki asko eragin zidan, azken hilabete bat izan zen geldirik, hemen etxean harrapatu zidan, eta berriz forma hartu arte asko kostatu zitzaidan, eta ezin izan dut Joko Olimpikotara joan. Baina, bueno, oso pozik nagoz, ezagun pila joan dira, eta kriston markak eta emaitza honak atera dituzte, eta oso harro nago egin duten Joko Olimpikotan. Pistan ez, baina sofan bizi izan dituzu, telebistaz. Nola ari zara bizitzen? Ze sentsazio, ze sentimendu, zer azpimarratu behar duzui? Aurtengo Joko Olimpikotan, batez ere egon diren aldeta revelazioak deitzen diguna gu, flipatzen ze markak egin diren, ze maitzak lortu diren, eta hori posible dela, ez dela ezinezkoa, eta handagoen aldeta bakoitzak bere lan aginduelan egoteko, eta harro gaudela beraietan. Pena, egun bakarrean neurtzen dela, 3-4 urtean egiten dena. Tentzioa ikaragarri, izan behar da? Bai. Nik asko ezagutze ditut adibidea jartzeko jaurtitzaile portugesa baten oso laguna naiz, eta berak orokorrean txapelketetan metro asko jaurtitzen ditu, bere marka pertsonala 74 metro dira, eta normalean aurten, ia txapelketa guztitan, baina txapelketa izan daiteke kontrol bat, jarri dezakedana, iruñan jartzen dela, asteazken bat, horietan, kriston markak egin ditu, 72an hor regular dagoen, eta iritsia Joko Olimpikotara, eta hain urduri jartzen da, 57 metro bota dituela. Iaia 8 metro gutxiago, beraz. Bai. Orduan, tentzioak eragin handia du. Bai, asko. Eta tentzioari buruz hitz egin da, eta osasun mentala ere, bada aipatzeko gai bat, ezta? Famatu egin dugu, edo Simone Biles, edo Simon. Simonek edo Simonen adierazpenek epiztu dute zugarra, kirolari profesionalek psikologoaren lana behar izaten dutela askotan. Bai, lehen hitz egin dugun bezala, nik uste kirol bakarra nola normalizatu dagona psikologia edo buru osasuna,
buruaren osasuna hori futbola da bakarrik. Beste kiroletan atletismoan duela gutxi arte nahiko tabu zen. Nire kasuan, lehenengo urtetan, azkenan nik albaitaritza karrera gogorra da, azkenan medikuntza bat bezala da. Eta aldi berean, emaitzak nahi dituzu kirolean. Nire kasuan nire entrenatzailea nahiko antipsikologoa zen, uste zuen burua jango zigutela ez dakit. Eta gustatu zitzaidan laguntza eskatzea eta azkenean psikologo batekin tratatzen hastea eta hortikan aurrera igual emaitzak ez dira izan nahiko nituzkenak, baino horren ordez nire buru osasuna asko hobetu du. Emaitza onak ateratzen ez direnean beste modu batez kudeatzen dituzu zure sentimenduak eta beharrezkoa da. Bai entrenatzailea bezala, bai nutrizionista bezala, bai beste profesionalak bezala laguntzen dizutenak zure kirolean emaitzarik hoberena ateratzen. Beraz, norbanakoko kiroletan edo individualak diren kirol horietan premiazko bihurtu da buru garunaren edo buru osasunaren egoera. Oreka mantentzea da. Bai, azkenan oreka da. Burua ongi ez baldin bago berdin duzu fisikoki oso ongi egotea, ez dagoenez konexiorik gorputzak ez dizu erantzuten. Niri gertatzen zait. Fisikoki ongi egotea, baina txapelketetara iristea eta burua isten zaizu eta hortikan ez dizu inorrek ateratzen. Eta horrekin pentsamendu horiek kudeatza edo kontrolatzea oso garrantzitsua da. Oreka 2024an izango ote dugu. Urrengoan Parisen ditugu. Hori da. Bertan egoteko itxaropenak handiak izango. Presioa ere handia izango duzu. Baina, azkenean, gutxinaka marka hobetzen joatea, eta lortzen badu joatea, izango da, la leche eta bestela, orain bezala, Tokion dauden laguna bezala, telebistatik ikusten, baita gustora goten zaela, sojan ezan da. Eta, alik eta hobekien egituratu planifikazioa, eta alik eta hobekien entrenatu, eta jazta. Buru osasuna, baina gero gorputza ere kirolari profesionalek zaindu egin beharra dute. Jateko ohituren kontuan, ibiltzen zara, dietista, dietetika kontuetan ibili beharko zara, entrenamenduetan eta txapelketetan desberdin jaten duzue? Ez, nik orokorrean berdin. Batez ere gainera, gomendatzen dutena nutrizionistek dira egunero jaten duzuna, txapelketa garaian ere berdina izatea. Ezin zara hasi aldaketak egiten, ez dakizu zure gorputzan nola erantzun behar duen. Orduan hoberena da, zure rutina berdina izatea, noski planak aldatzen direla, igual betikoa hidratoak kendu, asko entrenatzen zaudenean jarri, bestela kendu, proteina gehiago, baina, ez dute aldaketarik entrenatzen nago momentutik, txapelketaetan nagoen momentutara. Eta kirolari munduan zein da gehien harritu zaituen kirolaria? Aurten? Kirol munduan, oro hartua. Nik beti hori, etxeko eta ezakit nola esaten zen, baina, ezagunak etortzen zaizki burura, eta izango zen, nik uste Ana Peleteiro. Neska hori triple salto egiten duena, nik gogoratzen dut elkarrekin hasi ginela, eta neska horrek lortu duena eta atzetik izan duena oso gogorra izan da, zen neska nahiko konfliktiba, edo, izaera oso gogorra zuena, eta arazo pila izan ditu, eta hortikan ateratzea, eta orain faltatzitzaioan ikuste zela humildade pixkat, eta lortu du, eta ikusi da aldeta oso on badela, eta proiektzio handia duela, eta hirugarren agetitza joko olimpikoetan izan da, pasada bat. Asko poztu nahi zuaren gati, ze aspektu hortan asko hobetu ikusi da, asko hobetu duela. Eta famatua izan da, kubatar garailearekin, izandako bezarkadan egindako argazkia, ezta? Bai, entrenamenduko kidea dira, entrenatzaile berdinak entrenatzen die, eta eske izan da pasada bat, batek munduko errekorra, eta lehenengoa, Anak Espainiako errekorra ere, hirugarrena izan da, nik uste probarik politena hauetan. Kirolari gaztea zinenean edo gazte izan garero beti izan ditugu referenteak.
Zein izan dira June Quintanaren referenteak? Denetarik egin dudanez, beti gustatu izan zait, hola izola. Bai. Aimar, ala? Bai, Aimar. Baina ez dakit, hola referente zehatz bat ez dut izan. Orokorrean dena, eske kirolan orokorrean denak gustatzen zaizkit eta bakoitzak duen oberenetariko edo gustatzen zaizkiana, horiekin gelditzen naiz motibatzeko eta aurrera jarraitzeko, baina ez dut nik uste sekula izan hola referentea. Sakanan gaude, ezta? Bai. Euskal Herriaren bihotz geografikoan eta igual sentimentalean baita arteka. Sakanatik kirolari asko atera dira, gehienak izan dira txirrendularitzarekin lotuak, mendizaletasun handia, eiza, baina atletismoa? Azkenean atletismoa Sakanan bakarrik Altsasun dago atletismoko pista eta ia ez dauka bizitzago eskola handirik, ez dituzte proba asko egiten, eta nire kasuan Iruñan ikasi nuenez, han hasi nintzen entrenatzen atletismoa, eta pena bat da, eta nahiko nuke ezagunago izatea atletismoa Sakanan, baina horretarako behar dira laguntzak, pista pixkatu betzeko, eta jende animatzeko, aurrak eskola handi bat egiteko, eta aurrak animatzeko, apuntatzera. Pena baino, bai. Seguro asko June Quintana laguntza handia izango dela etxean loteak egiterako orduan. Loteak egurra egin behar beti ere, horrak traktorea entzuten ari garena mendira doa loteak egitera. Urteroko lan, ez da? Astotxoa izan naiz txikitatik, bai. Bai. Eta halako aurrelari gara, hitz egin, zuok balduzue galderarik egiteko? Horrela, ez dakit, adibidez, zenbat kilo pisatzen ditu diskoak? Diskoak kilo bat, pena Ainhoari esan nion. Etxean, Leonen utzi dituela diskoak eta ekarri nahi dituela eta azkenan ahaztu zaidala. Baina hori, olako tamainako disko bat, bai, olako, berdilu, plater bat bezala. Plater bat bezala, tamaina, gutxi gora bera. Eta kilo bat pitzatzen du, bai. Eta... Gizonena zenbat pisatzen du? Gizonena 2 kilo. Gizonenak 2, bai. Pixka gehiago. Eta marka asko daude, eta, adibidez, haize asko da bilenean normalean erabiltze ditugu disko batzuk, aerodinamikoki hobea direlako, bestela beste batzuk, segun txapelketa, nun den, ze pistan den, eta... Pista estali zein zabalean berdina da. Ez. Gure kasuan hori jaurtiketetan 4 proba daude, pixua, mailua, jabalina eta diskoa. Pixua ezik, beste 3 jaurtiketak, deitzen zaizkiona jaurtiketa luzeak, pista kubertan ezin ditugu jaurti, bestela sabaiari emango nion. Bakarri pixua egiten da pista kubertan. Orduan guretzako alternatiba bezala jarri ziguten duela 10 urte jarri zuten Espainiako neguko txapelketa, jaurtitzaien neguko txapelketa. Bai. Beraz, hori da hurrengo helburua? Bai, hori da. Bai, datorren urteko neguko Espainiako txapelketa. Orain oporretan, deskantzuan, Bai. entrenatzen zara bendik? Bai, baino ez diskorako. Niri betian gustatu izen zait asko mendira igotzea, eta batez ere mendira igotzen naiz. Mendira edo igeri egitea, edo... Gaur, beriainen harrapatu dugu. Telefonoz ditu dioenean. Beraz... Bai. Galderarik? Diskoak normalean metala eta barruko zatia plastikozkoa izaten da, plastikoa edo gurra. Bai. Batzuk hori ere aerodinamika lehen aipatu dela, normalean aroa, deitzen digun aroak, tamaina ezberdinekoa daude. Orduan, pixua banatzen da horren arabera. Aroan pixu gehiago balin bago, kanpoaldean, disko horrek ongi ateratzen buzu, ongi baldin bakizu jaurtitzen, gehiago egan egiten du. Aldiz, hasierago hasten zaudenean, hobe da pixu hori pixkat erdirago gelditzea, ikasteko, ze bestela ateratzen da patata bat bezala. Bai. Eskerrik asko. Etorri, Geno, hartu mikrofona, mesedez. Edo
Bai. Bakarri oso erraza da. Sare sozialeak erabiltzen duzu? Bai, erabiltzen ditut. Baina, bueno, ez naiz oso aktiboa, ditut nire gauzak, igotze ditut txapelketetan lortutako emaitzak, historia batzuk eta, baino ezagutzu jendea beti duela manager bat bezala laguntzen diena sare sozialetan eta naiz pixka desastre horretarako. Community manager beraz ez daukazu. Bai, ez, egia esan ez. Instagram batez ere erabiltzen dut. Baduzu zure izena ematea gero... Bale, bueno, bai, esango dizut eta jarraitu. Beste jarraitzaile bat june. Influencer. Influencer, bai, bilakatu behar naiz. Alderarik? Bueno, kompetizioa egin baino lehen, ritual bat berezia egiten duzu? Bai, normalean bai, azkenan, mania ritualak denok ditugu. Bai, ez dakit, gustatzen zait, txapelketaino ordu erdi lehenago, lo pixkat egitea, lehen aipatugun bezala, siestatxo bat, eta gero prestatzen hasi, dorsalak etxean jarri, dorsalak, atleta bakoitza identifikatzeko ematizkigute dorsalak, zenbaki aleatorioekin ez daukan, berez bakoitzak zenbaki zazra dauka, baina azkenan edozein zenbaki amate dizute, horiek kamisetan jarri, dena prestatu mochilan, adibidez, nire mania, gustatzen zaiana da, dorsala jartzeko imperdibileak erabiltzen ditugu, eta nire lehen guzina txikiak duela 5 urte oparitu zen kriston imperdible bat, eta horrekin txapelketan jokatza. Bai, ez da ilmaudia sentitzen ez pixkat. Bai, gero lagunak ditut, galtzerdiak beti, galtzerdi horiek. Edo maila, beti maila, bai, denok ditugu maniak. Bai. Norra animatzen da. Orain COVID-ak eragin du publikorik ez izatea. Isiltasun horrek presio gaindosia dauka. Isiltasuna ez dago animorik, ez dago oiurik. COVID-a esatuzu txapelketa barruan. Bai, pixka tristea da. Dena entzuten da. Bai, tristea ze ohituta gaude, hori txaloka jendea animoak ematea, eta orain eske batez ere txapelketa garrantzitsuetan, eta orain dena inutxi dago, entrenatzailea daudela, edo kirolariei bai uzten digutela, parte hartugun kirolariei bai uzten digutela pistetan gelditzea, baina faltan botatzen da. Publiko lagundi bat izatea eta denak txalokastea edo oihuka, eramatea denetari bonboak. Zu ere bazara publikoa animatzen duen horietakoa? Bai. Zure jaurtiketa behar duzunen eta... Bai, jaurtiketak orokorrean bai gustatzen zaigula isiltasuna behar duzulako hor momentu bat konzentratzeko, baina beste batzutan txaloak eskatzen dira, hola erritmora joateko txaloak eskatzen dituzu diskoan zaila da, hori mugimendua inmotza ez duela ia denborarik ematen, baina jabalinan adibidez, bai askotan eskatzen dela, karrera bat dute eta denbora ematen du txaloka animatzea. Historia kontuetara joango gara eta jabalina jaurtiketa aldatu egin zen. Bai. Ezta? De la Cuadra Salcedo, bai. Karrantzako jabalina edo xabalina jaurtitzaile izan zen munduko txapelduna, baina rekorra bertan beran utzi zioten, jaurtiketa ez oso ortodoxoa zuelako. Bai, eta aldatu zutelako jabalinaren pixua. Pixua berdina da, baina distribuzioa ez berdina. Lehen uste dut puntan zegoela pixu gehiago eta orain atzeratu dute erdiko gunera, bezakit oso ongi, baina... Odei Jainagari ez diote usten botatzen De la Cuadra Salcedo botatzen zuen bezala. Ez, baina Odei berdin krak bat da. Diskoen ere gertatu da olako aldaketarik, ala beti izan da molde berea botatzeko? Ez, beti berdina. Neska kilo bat eta mutilak bi. Bai, igual kategoria txikiagotan, adibidez, kadete zarenean, 800 gramorekin botatzen duzu, mutilek kilo batekin, kadete irenean, gero juvenilera, sube 18 ditzen zaiona, pasatze dira kilo tertira, sub 20 kilo 770 eta promesatik aurrera ja 2 kilo. Baina nesketan normalean, nik zuzenean kilo batekin hasi nintzen.
Greziako eskultura handietan ikusi izan ditugu disko jaurtitzaileak. Beraz, ez da kirol modernoa. Ez, joku olimpikotan disko jaurtiketa lehenengo kiroletarikoa, bai. Ez dakit oso ongi historia, baina bai, hasieratik zegoen, bai. Beste jaurtiketak saiatu zara, Bai. diskoa edo gola edo... Bai, adiez ligetan klubarentzat askotan egin izan dut pixua, baina oso txarra naizela. Oso txarra. Eta gero asko gustatzen zaidan beste jaurtiketa da mailua. Mailua gaztetan hori Iruñan entrenatzen egonean, mailuko txapelketetan parte hartzen nuen. Hori, Nafarroko txapelketetan, baina bai, asko gustatzen zait. Ez dut eskartatzen hori noiztenka txapelketa batera animatzea. Ez da oso ohikoa, ez da? Bi moldetan edo bai? Mutiletan, nesketan ere, baina gehiago mutiletan diskoa eta pixua. Bai, jende jaurtitzaile pila daude, biak egite dituztenak eta onak direla. Bai, gero jabalinan ikustela jaurtiketa guztitatik ezberdinena, ze hori fizikoki izarko zara, pixkat atletago, baizik eta finago. Bai, beste morfologia bat, baina bestela orokorrean. No, berdin. Morfologia kontuak aipatuta, ez da? Ikusi izan ditugu handiak izan duzu. Bai. Ze adjetibo planteatzen dizkiogun, ez da? Bai. Ezken finean eufemismo kontuetan ari gara, hau da, lodia da. Ez da Edo lodia. handia, edo zelan da. Hori da, indartsua. Nik esatu dena da indartsua. Ez da, ez potoloa, ez lodia, ez pertsona o aldeta indartsua gara. Baina, estereotipoa betikoa, neskak finak, oso definituak, argalak, eta mutila, hori dena pesoak definituta izatea, eta hori da idealizatuta dagoena, baina ez da... Estereotipoak apurtzen dira kirol mundu Noski honetan. bai. Eragine ere emakume izate horretan, adibidez, hilekoa esango dugu, ez da? Bai. Horrek ere nolabaiteko mugatu egiten du zuen jardun hainbatean. Nik ezagutze ditun lagunak, aldetak, hilekoa jesen zaienean, lehenengo bi egunak oso gaizki daudenak, eta ohean gelditu harko direla, eta ezin dituzten entrenamenduak normalan egiten dituzten bezala oain ongi egin. Eta txapelketa bada? Eta txapelketa bada horrez duzu aukerarik. Ez dago aukerarik zu gaizki bali mazaude txapelketa hori aplazatzeko, ez izarka momentuan, eta bai. Baina, azkenean, nik uste hori ere, igual hemendi denbora batera aldatu daitekela. Eragiten du, errendimenduan eragiten du. Estudioak, bintzat, investigazioak egiten ari dira. Horretan. Emakumezko futbolariek lortu dute, konbenio bat aurten, lehenengo mailako emakumezko futbolariek, nolabaiteko babes funtzional handia izango dutenak, izatez amatasunean, bestelako lesioetan edo etorkizun baten, edo zuona zer nolatan dago babestua? Edo ez dago? Ez dago babestua. Gainera, orokorrean lesio bat duzunean, hemen behintzat estatu mailan ez dago oso ongi kontrolatuta. Adiez, estatu batutan esatuguna izango dela, berez kirolarientzako dela lekurik idealena ez, entrenatzeko eta zure errendimendu handiena lortzeko, han laguntzak dituzu eta lesio bat duzunean, behar dena da nik uste organizatzea. Eta hemen organizazio hori ez dago. Han adibidez lesio bat balin baduzu, zuzenean medikoaren ganazoaz, probak momentuan egiten dizkizute, eta hortikan aurrera tratamendu bat edo protokolo bat egiten hasten dira. Hemen aldiz ez nik lesio asko izan ditut, eta pixkat barko za tanteatzen, mediko honen gana joan, haunek hau esate izu, besteak ezakizte, eta hortan nik usten pixkat organizazio gehiago behar dela. Eta amatasunen zer esan ipez? Bueno, amatasunen geroz eta laguntza gehiago dude, baina oraindik falta da, bai. Asko, kirolari asko, federaziotik bertan galdutzat ematute, umea izan duelako, eta orain berriz entrenatzen hasten den arte zenba denbora pasatuko den, lanean bezala, lan askotan hori ere gertatzen da. Niretzat Rafa Nadal da nire gustukoena
Bai, kirolari gustukoena. Agian zuretzat, ere bai ez dakit, baina entzuten dut oso gogorra da Bai. hori, kirolaria izatea. Bai, Mina asko daukazue eta bai. ideala, ezta? Bai, horrela nik pergamino bat atera dezaket izan dituan lesioekin, eta hori da zatiri gogorrena. Hortikan ateratzea, lesioa gainditzea, sendatzea, batez ere ze askotan bizkarra gaizki daukat eta horrek ez dauka sendatzeko. Bueno, bai, operatzea, baina operatzen naiz, ja kirolea, diskoa jaurtitzea zailago izango da, galtzen duzuelako mobilitatea eta kontu zibila berko zara bai lesioekin. Asko eragiten du. Eta gero ere pixkat baita ezagunak ditut, igual etxeetik bertan ez dutela laguntzarik izaten, kirola ez dela kontxiratzen lan bat bezala. Kirola da zerbait, ez dakit nola deskribatu dezakete, ozio bezala edo... Aizialdia, ondo pasatzeko da eta ez da diruera, ez da futbola. Hori da, baina ez da horrela, azkenan negozioa da, dena bezala, eta guretzako, niretzako nire lana da. Orduan, batzutan merituak entzen zaio horri, eta hori zerbait amorrua ematen diana, jende asko, como tú no trabajas, entrenas, bai, baina eske nago entrenatzen, nire gorputza, hori, 5 ordu egunean segidan, gero deskantzatu, nik baita nire rutina daukat, orduan, pixkat, gehiago baloratu dezako ziteken. Agian orain telebistan ari gara, joku olimpikoak ikusten, telebistaren lehio handia daukagu, kalera atera da, herrira ekarri ditugu Tokiokoak, akaso inbidia eta amorruz begiratzen diozu edo begiratzen zaio futbolari. Baita, azken, eske futbola hemen, kirol garrantzitsuenetarikoa da, dirua gehien mugitzen duena, azkenan hortan ere pixka simplifikatzen da federazio bakoitza edo kirol bakoitza, eta nire kasuan ez gustatzen futbola, baina nik ulertzen dut afizio handia daukala, eta zerbaitengatik jendeari gustatzen zaio, orduan, horren kontra ez da ezin dugu ezer egin. Errespetua izan beraiekiko, ze beraiek ere kirolaria dira. Benefizio gehiago izan arren. Euskaldun hori asko gustatzen zaigu jatea. Bai. Zeran eramaten duzu goi mailako dieta hori? Gaizki. Gaizki, ze gustatzen zait asko jatea. Eta beti izan naiz umeek nire lagunak ez duela nahi bere purea, nik purea. Bere purea eta asko jaten dut ordan, asko gozatzen zait, bai. Bueno, baina, elkarteko sukaldean seguro askotan ibiltzen zarena. Bai, orainko ideagatik ez, baina bazkari eta jariak egiten direnean, apuntatzen naiz. Pisuan gora bera handiak izaten dituzu, urtean zehar? Ez, 3 kilo gora bera, bai. Segun hori entrenamendu mota edo tokatzen dena, neguan ez volumen gehiago duanez, bai 2 kilo igotzen dituala, baina gero txapelketetan hasten naizenan, berri ikusten ditu. 2 kilo, baina 2 kilo horiek zure izaera aldatzen dute? Bai, a ber... Izaera edo bintzat morfologia esango dugu. Bai, ez asko, igual egunez egun ikusten hauenak ez du sumatzen, baina igual denbora pasatzen Leonen entrenatzean ez da bizi naizenez, etxera etortzean, betiko aminaren etxera joan eta lo dituzu, edo argatu duzu, beti olako komentarioen bat izaten du. Eta izatez beti zure pisuan zaude. Bai, hori gora bera, 2 kilo gora bera, baino antzeko. Nik ez du sumatzen nire gorputzan, ez hainbeste. Igual, ikusten duanean volumen asko dudala edo, sumatu ezaket, guztuago sentitzen naizela edo, baino ez, orokorrean normal. Bai. Zein izan zait zuretzat aldaketan diena goi mailara heldu zinenean? Pasatzean, bizitza soziala. Eske, hemen sakanan orokorrean oso juergista gara eta asko gustatzen zaigu ateratzea, beste herri batzutara joatea, jendea poteatzen egotea, eta hori sakrifikatu behar izan nuen, kakotxen artean, ze azkenan ezin nahi zegoen egun guztia parrandan. Eta hori, faltan bota izan ditut momentu horiek. Edo hori kuadria esatea, gaur goaz kontzertu batera, eta ni hor Leonen, ez gelditu hartu nahi zemen. Aparte, hori bidaia ezin nahi zela etorri asteburu ero.
Eta bai, hori da nik uste gehien gostatu zaidana, edo hori oporretan esate zion erlantzi. Aurten lehenengo aldia dela beraikin oporretan joan behar naizela, ze orain arte izan duan udarik luzena izan dira 2 aste. Espainiako txapelketa bukatu, 2 aste opor, eta ja berriz hasten gara hurrengo denboraldiko entrenamenduekin. Orduan niretzako hori sakrifizio bat bai izan dela. Lagunekin ez egotea, edo familiarekin, bazkariak egiten direnean, afariak, bai, hori faltan bota izan dut. Espainiako txapelduna bakaikun oso ezaguna, baina kalean ibila zara lasai, ez dizute argazkiri eskatzen, sinadurak... Ni hemen june, Quintana tarren etxikoa, jazta, june. Bai, hori ere eskertzen dut, ni ez da gustatzen nola aspektu horretan atentzioa ditzea edo, eta asko loitzatzen naiz, hori pasatzen naizenan, eta lemen bate, ostras, zoriona, june, eta eskerrik asko. Bai, eskertzen da, bai. Niko, badaukat, datorren olimpiak jokoak... Ikusteko, eskerrik asko, ea, posible, nea lortzen dudan. Konturatuko zinen, hemengo sakanako askoren erreferente izango zarela. Akaso gazte eta ume askok, kirolean hasiko dira gazte asko, June Quintana dalako bat bakaikuarra berton dagoelako. Batez ere eskertzen dut hori, ezaguna egin naizela, hemen sakanan dagoen egunkariagatik guaixe, Beleixe irratia eta guaixe egunkariagatik, ze horrek asko lagundu hori, berrietan ateratzen, emaitza hon bat izaten dudan guztitan, beti agor Maider, elkarrizketak egiten dizkiana, eta horrek lagundu du baita sakanan, hori, nita zenda jakitea, ze kirola egiten dudan, eta bai. Ze bestela, txirrendularitza eta futbola. Pilota eske sakanan ere, pilota denetarik, eske azken aldian, hori, dago pilota jokalari oso bat, igoa, bai, mutilak, baina, neskaen ari da, etxarriko igoa bizena, orain ez aitateratzen izena, dagola zesta puntan ere, pilotan oso ona dena, oso trebea, eta futbolean aldi berean, crack bat, eta asko ateratzen dute prentxan hori, lehen ez dela hain ezaguna, edo lehen ezen berri horiek ez ziren jartzen. Oin hasi dira, ETB baten neska kirolarien lehiaketa batzuk hasi dira tarteka pilota munduan, eta gero enpresa sortu dute, emakumezko kirolariek, hau da, behintzat, pilotan ere ematen du emakumezkoen kirolak beste indar bat biltzen ari dira. Gainera, batu dira eta elkartea sortu duten neskek, ez enpresek. Bai. Azkenean ez da mazaz mugitzen, bestak ez dira mugituko, orduan proiektu polita iruditzen zait, eta lagunduko duena, hori, etorkizunean, neska gehiago animatzea kirola egitea. Orokorran egia da, neskak, hori, nesken ikuste orain, ikustu gero ez da normalizatu, baina ni hasi nintzenean, hori, nire kuadrian kirolari txapelketetan ez da behar profesional puntura iristea, baina kirolari edo txapelketetara joan direnak, eske ez dut lagunik. Dena, hori, hemen kirola egitea, beraien kontu, hori mendira, edo pilatesan egiten dutela, edo zer gauza. Baina, hola, txapelketetan parte hartzea ez dituko lagunak. Hemen, herrian, kuadrilan. Galdera gehiago ez? Nik baitut hemen, gure gure kirol saioaren ataletako bat badaukagu, galdera laburrak egiten dizkiegu gure gonbidatuei. Holan, da erantzuteko galdera labur oso txikiak. Bai? June Quintanak, zer du nahiago? Bakaiku ala leon? Bakaiku. Pentsatu gabe. Eta nire mutila leongoa da, baina bakaiku. Baina leonen potearekin pintxo ematen dizute. Ja, bai, tapa, baina berdin zait, hemengo pintxoa goitxoagoa daude. Mendia ala ondartza? Mendia. Ondartzara ez? Bai, ondartza bai, baina oso txuria naiz, eta joaten naizen aldiro erretzen naiz, nahiago mendia. Santa Marina ala Beriain? Galdera zaila. Azkenan Beriain guretzako da, sakanako mendirik politena edo...
Venga, Santa Marina. Baina, etorri alduzuenean, ekainan hor, hasieran erdialdean dagoela Kriston Jorga. Santa Marina gatik. Garagardoa ala kalimotxoa? Garagardoa. Izostar ala limoi ura azukrearekin? Izostar. Aragia larraina? Aragia. Beraz, barazkirik ez? Baita, barazkiak asko gustatzen zaizki, baina txuleta hon bat. Aurten ezin izan naiz joan sagardotegira eta gaizki pasatu dut. Oso ondo, Junekin. Eskerrik asko, benetan be. Ez zaitugu gehiegi estutu eta... Nala, saio zongi pasatu dut. Hau dira gure kultura ekarpenak. Gure txapelduna. Aprobetsatu galderak egiteko, bestela offline baten ebola argazkak eskatu, ez da, horrek galderarik eta ez duzu holan jakingurari, jakin minik ez? Zuk adibidez bukatu ondoren zure deporte lagundu, girola egite profesionala. Gustatzen zaizu adibidez beste mutilei edo neskei erakutsia? Entrenatzaile izatea, ez da? Entrenatzaile izatea, ez da zerbait erakartzen hauena, egia esan. Bai, hori gostatzen zait ez dakit erakustea edo espresatzea eta ez da zerbait hori nire atletismoko ia lagun guztiek egin dute entrenatzaile nazionaleko ikastaroa edo hori, baina niri ez dit atentzioa ditzen, ez? Albaitaritza baina, dutu. noizbait, eskatzen alima klase bat edo, eman dezaket, baina, ez ditutola, ez dut ikasi horretarako, esan nahi dutu. Baina ez dago zure pentsamentua hori buruz, adibidez, bukatzea? Nik uste ez. Bai gustatuko litzak, hola, pixkat, erlazioa duena, albaitari bezala, animalien kirol munduan sartzea. Asko gustatzen zaizki zaldiak, eta gustatuko litzaidake, zaldi karreretako zaldiekin edo domako zaldiekin lan egitea. Baina hori ikusi barra gote, mundu hortan sartzea oso zaila da. Urrundoko gura. Gaztea zara. Bai, bueno. Apurretza. Garaipena. Goratzen dut, Zaragozan izan zen, Espainiako kadete txapelketa bat, eta niretzako hori konturatu nintzen arte, nun sartutan egoen, pasatu zen denbora. Eta goratzen naiz txapelketa hortan irabazi nuen, eta jende guzti, txaloka, zoriontzen eta nik uste zintzela konstiente ze munduan sartzen ari nintzen. Zaragoza beharrean, June goza. Hori da. Espainiako txapelketak ateak ireki dizkizu, adibidez? Parte hartzea? Irabazteak. Irabazteak? Ala komunikabideetan geratu da bakarrik? Bai, komunikabideetan gelditua eta gero ere bekak eta laguntzak lortzeko ere parte garrantzitsua izan da. Bai, hori da, atletismoan mintzate. Kirol honen, ez dakit nola esan, gaizki esan da putada. Zain baituzu emaitza honak, esaten genuen bezala lehen lesioekin, ez da baituzu emaitza honak, laguntzak ez dituzu. Azkenean laguntza horiek dira seguntze emaitzak atera dituzun. Eta horregatik garrantzitsua da kontu zintza eta askoaren ez egitea lesioekin, ze hortaz bizi edo profesionala izan ahal baduzu, nola esatea, depender... Horren mende zaude, ez da? Horren mende zaude, orduan... Bai, emaitzak garrantzitsua du. Emaitzak lortzea garrantzitsua da. Babesleak dituzu? Ez. Babesleak eta ez? Osa, zapatiak zuk zeuk erosi behar dituzu. Bai, materiala. Bai, dena. Hori ere gastu bat da, azkenean. Egin kontu. Pare asko gastatuko dituzu orduetak ematen. Bai, hori, gainera, diskoa dudano berena, pixkat, jakiteko 450 gostatu izaizkian. Zapatillak aldatu hartu ditu ala ia urtero, 130-etik ez dira jaisten, 120.
hola, eta gero eski ez da bakarrik jaurtiketetako zapatilla, dira korrika egitekoak, guk ere egitugu alterofiliako parte bat, indarreko entrenamendua, eta horretako ere alterofiliako zapatillak, arropa. Azkenean, bai, erosi dezakezu arropa, bueno, dekaldo nahiko ongi dago, baina normalean nire guzinarekin hitz egiten, eta berak erosten dituen mailak, polita ira, goixo, goman sekretoiakoak, oie, polita ira, baina gure entrenamendutarako ez dute balio, zen bigarren egunean ja purtu dituzu. Hortan azkenan, egite duzuna da, marketako arropa erosi, nahi, kari, darri, bukolako markak, garestiak direnak. Eta horretarako ez da duzu hori laguntzarik, Eta ez dato zuen gana, ez dira etortzen... Jaurtiketetan, nik nire emaitzariko berena izan zen promesako europeo batean, laugarrena galditu nintzela, eta momentu hori aprobetxatu nahi nuen, hori patrozinatzaile bat lortzeko eta hitz egin nuen Nike marka eramaten duen mutilarekin, hemen estatu mailan, eta esan zian ez aurkitzailea izan da, baina hola, zuzenean, deitu telefonoz behakin hitz egin eta eske jaurtitzailea izaten ez dizute zer eman behar. Eta azkenean nekatzen zara. Eta egitu duzuna da, txapelketago entrenatu, gustatzen zaizulako eta zure helburuak lortu nahi dituzulako. Eskerrak etzekoen babesa daukazu. Bai, hori bai beti. Hortan ere ez hori nik sortea izan dut eta hori, ez da erreza, etxean ez dizutenean laguntzen, nahiko zailtzen da. Uste dut, realidade osoa kontatu digula, ez da, tartean. Ez da, zerbait geratu den, ja. Nik ezalantzak, Eaz hitz egiten duzu, zure familia... Bai, hemen bakaikun, bai. Ama irakaslea da eta anaiak tanik, ikasi dugu Iruñako ikastolan, Pazez igandan, baina hemen ari ez aitunarekin, aminarekin nire ama etxarrikoa da eta aita bakaikukoa. Hemengo euskalkia hitz egitugu, baina normala nola publikoan, nire ere lotxa pixkat ematit eta nahi egut batuan, o konfiantza gehiago ematit batuan hitz egitea. Matxismo aldago kirola? Atletismoan ez, eske da gauza bat, ez duana inoiz, beti izan da nahiko berdintxu. Nik ez dut behintzat inoiz izan nolako arazorik matxismoagatik, ez. Alderantziz gainera. Sentitzen, ni hasi nintzenean, orain ja berdintzai, baina hasi nintzenean zure gorputza aldatzen doala eta geroz eta indartsuago jartzen ari zaela, hobekiena gustora sentitzen nintzen lekua, entrenamenduko lagunekin zen, ze denak hori berdina egiten dugu, indartsu gaude eta ekiz eta animatzen zara. Aldiz, ni fizikoki aldaketa izan dut eta onutze etortzen igual lotxa gehiago ematen ziala lagunengatik, igual peso gehiago izatea, edo hanke indartsuagoak, baina hori, urteekin hori aldatu duela, eta gero eta normalizatu dagoela, orduan ja horre igual dit. Hitz egin dezala orain edo isildu betiko, ez da? Dago kompetentzia zurentatzen? Gure proba berdina egiten dugun kidekin, esate duzu? Adibidez, Espainiako txapelketan nire aurkariekin. Entrenatzeko eta hortan rollo nahugu. Normalan gainera, federazioak egiten duena dira, konzentrazioak horre elkartzen zarela zure kirol berdina o, proba berdina egiten duen jendarekin, eta orokorrean oso ongi eramaten gara. Beti haude olako liskarre txiki batu, baina ez orokorrean oso ongi rollo ona. Gero txapelketan, bakoitza berera, baina ez, gero txapelketatik kanpoia, erlazio ona izaten dugu. Zu badaukazu gainera lehiakide oso gogorra. Katalana, Andrea Alarkon, eta nire lagun minetariko atletismoan. Eske horrela da, Lehian ari zarete, marken kontura eta zailkapen kontura, baina aldi berean laguna. Lagunak, bai. Hor, akorduan, Joko Olimpikoetan egonda irudi bat, boulder txapelketan. Bada, eskaladako boulder txapelketan parte hartu behar zuten 8 lagunek, ari ziren, bia aztertzen. Guztien artean, ari ziren elkarri laguntzenean nondik igo behar zuten hobeto. Hori, ez dakit, futbolean edo bestelako lehia handiagoko kiroletan nik ezin ikusten dut. Atletismoan ikusi aurten, Joko Olimpikotan, hori duela 3-4 egun, altura proban gertatu zen gelditu, bi
katari batek eta italiar batek altura erdina pasatu zutela, baina kataria pixka eta aurretik zegoen alturak garbi salto egin zituelako. Alturan dituzu 3 aukera neurri bakoitzean. Eta azkenean epaia joan zen Katariaren gana, zebera zuen preferentzia hori erabakitzeko, eta galdetu zion, desenpatatu nahi duzu, edo horrela gelditzalen bazate. Horrela gelditzalen bazate, biak urrea eramango duzue. Eta Katariak esan zuen, biak urrea. Eta hori izan da, atletismoan... Aukera zeukan irabazteko eta bera bakarrik urrea lortzeko, eta erabaki zuen ez italiarrarekin, biek urrea eramango zutela, eta podiumera biak igotzen dira. Elkarrizketa bukatzeko, perfektua. Bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ezurrara izkoa.